Goizeko ordu bata eta 10, 22 eta 11 irabazi diete Elordik eta Zabaletak Jaka eta Iztuetari Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan jokatutako binakako txapelketa nagusiko finalerdietako ligaiskako bigarren jardunaldiko lehen norgehiagokan favorito ziren Jaka eta Iztueta, baina ezustekoa eman dute Elordik eta Zabaletak. Gogora ezagun batetik Jakak eta Iztuetak aurreko astean Nafarroaren Laso eta Albizuren aurka galdu zutela, eta Elordik eta Zabaletak ere Altuna eta Ezkurdiaren aurka galdu egin zuten Atano hirugarrenean bertan. Horregatik, bibikoteak galtzaile izan ziren ez aurreko jardunaldian, gaurko puntua ezinbestekoa zen, oso garrantzitsua, irabazita oraindik ere finalerako aukera matematikoekin iritsiko baita bikote, kasu honetan bikote urdina, eta bestetik bikote gorria ia txapelketatik kanpo geratu da, gainera daukaten tantoa beraxa ez baita bat ere ona. Beno, hasiera oso berdinduta joan da, zazpinakora arte, zazpinakoan hautsi da partida, baina zazpinakora arte esango nuke gorriak gehiago izan direla oroar. Iztueta oso indarsu ikusi dugu, eskutik bizi irten zaio pilota, edozein distantziatatik erraz kendu dio Elordiri, eta partida bikaina jokatu du Tolosako atzelariak hasiera horretan. Jose Javier apur bat sufritzen ikusi dugu, behar bada beste batzuetan baino gehiago galtzen eta konfiantza gabe, eta Jaka errematean oso zorrotz aritu da hasiera horretan, baina Elordi ere jokatzeko zegoen. Elordik partida oso ona egin du, oro har txapelketak puntu onean harrapatu du, maila biako aurrelaria, eta gaurkoan hori berretsi du, oraindik ere une gozo horretan, olatu horren gainean tinko dabilela, eta gaur ere halaxe egin du, lehen zatian batez ere sakearekin eta asmatu du, Iztuetari min egin dio, eta gainera aurrean boleaz, gantxoaren bitartez, botez, modu guztietara zuloak irekitzeko gai izan da, baina baita Eri Jaka ere, batez ere Eri Jaka hasiera oso distiratsua izan duela esango nuke, batetik defentsan ezkerrez pilota asko sartu dizkio Zabaletari ezker horman gero bere buruari abaguneak sortzeko, ezker gantxoa funtzionatu dio, sakearekin asmatu du, eta horregatik zazpinakora arte oso berdinduta joan da norgehiagoka, baina hor era utzi da, Jaka eta Iztueta pilota asko galtzen hasi dira, Iztuetari hasiera gogorraren ondorioz gehiago kosta zaio Aitor Elordiri aurretik pilota kentzea, eta horren ondorioz hori mailabiko aurrelariak ez du barkatu, eta tanto asko amaitu ditu, 12 eta 7 iritsi dira lehen etenaldira, eta bigarren zatian ez dute erreakzionatzeko betarik ere eduki Jakak eta Iztuetak, hor 16 eta 9 joan dira, non Zabaleta atzean konfiantza hartu du, Iztueta baino gehiago izan da, oro har bizkarra erakutsi dio Tolosako atzelariari, erraztasunak ere eman dituzte gorriek, eta pixkanaka aldea handituz joan da, eta hor 11 eta 16 arteko horretan murriztu dute apur bat, berriro ere Jakak sakearekin asmatu eta bere buruari abaguneak sortuz gantxoarekin asmatu baitu pare bat 3 aldiz, baina hori anekdota bat besterik ez da izan, 18 eta 11 iritsi dira bigarren etenaldira, eta azkenerako Iztueta oso haserre bere buruarekin, logikoa dene moduan, hasiera ona egin baitute, baina gero gehiago izan dira aurkariak eta eurek ere opari dezente egin dituzte, eta azkenerako 22 eta 11 amaitu da norgehiagoka. Jaka eta Iztueta jada txapelketatik kanpo daudela esan daiteke, tantoa beraxa ez da ona, beraiena, sekulako iraulia beharko lukete azken jardunaldian, baldin eta bihar Lasok eta Albizuk irabazten badute finalerako aukeraren bat izateko, baina kontuan izanik txapelketatik kanpo daudela, txapelketak gora beratsua izan dute, batez ere
eri jakak aurrean partida batzuetan erakustaldi handiak eman ditu, beste batzuetan erraztasun gehiago eman ditu oro har bikoteak, iztu eta atzean bizi ikusi dugu, sendo, eta bigarren txapelketa izan du hau, Martxel iztuetak, eta bietan momentuz finalerdietara sailkatu da, beraz horrek esan nahi du ze nolako atzelari puskaden batetik, eta oraindik ere 21 urte besterik ez dituen honetan, 22 da, 22 urte besterik ez dituen honetan, zenolako gorakada ez eman duen azken 2 urte hauetan, Tolosako atzelaria, jada goi mailan konsagratua dagoen atzelaria da, kolpe bizia du, ezkerrarekin ere hobetzen ari da, ikusten ari gara pixkanaka aireko jokoa ere kantxako edozein distantziatatik bikain maneiatzen duela, eta oro har kantxan egoten dakien pilotaria, sufritzen duenean ere tinko eusten diona, ez da, eta hori garrantzitsua da pilotari batentzat ere. Hauxe beraz, esan beharrekoa, bihar emakume Master Cup txapelketako finalerdiak jokatuko dira, eta norgehiagoka horien analisia egingo dugu, hori emakumezkoen pilotari dagokionez, eta gizonezkoen pilotari dagokionez berriz, bihar bigarren jardunaldian jokatuko den beste finalerdiaren analisiarekin itzuliko gara, bertan Altuna eta Ezkurdia, Laso eta Albizuren aurka arituko baitira Gasteizko 20 pilotalekuan, beraz gogoratu, Elordik eta Zabaletak 22, Jakak eta Iztuetak 11 Donostian.